Urriak 22 eta 23an, Hernani burujabetza jardunaldiak ospatu ziren Hernaniko Iturolan. Hernani burujabe egungo eredu sozioekonomiko kapitalistaren alternatiba bezala jaiotako herri proiektua da. Sistema honek eragiten dituen askotariko errealitate eta desoreken gainean hausnartu eta hauek gainditzeko alternatibak pentsatu eta egikaritzean datza herri proiektu hau. Bide honetatik, Hernani burujaberen xedea, komunitatearen eta herritarren bizi baldintza duinak bermatzean datza. Bestelako zaintza eredu bat martxan jartzean, bertako nekazari eta abeltzainekiko errespetutik elikadura burujabetzarako pausuak ematen joatean, pobrezia energetikoa gainditzean, basoen berreskuratzean, etxebizitzaren eskubidea errealitate bihurtzean baliabideak eskuratuz, eredu alternatiboak bilatuz erabakien demokratizazioan, justizia sozialean, ekologismoan, feminismoan eta antiarrazismoan oinarritutako jendartea izanik hortzimugan, pertsonak erdigunean jarriz. Herri burujabetza jardunaldiak, herritar burujabeak eta ondorioz herri burujabe bat eraikitzeko helburuarekin antolatu dira. Eta hauetan, energia, moneta, kultura, elikadura, basogintza, zaintza, telekomunikazioa, etxebizitza eta antzeko alorrez hitz eginda. Herri proiektu hau modu iraunkor, parekide eta parte hartzailean eraikitzeko. Aurkeztu dugu energiaren inguruan dugun proiektua eta azkeneko 18 hilabetetan egindago lana talde sustatzaileen arlotik, edo beraien dinamika batetikan sortu den konklusioak. Eta konklusio azkenean izan da energia kudeatzeko badagoela tarte bat eta hori herritarrekin kontatuz aurrera bota dezakegula. Energia berriztagarriak erabiliz eta guk kudeatuz badago, proiektu potolo eta interesgarri bat. Helburua azkenean kooperatiba sortzea da, kooperatiba hortan alde egun bazkide gehien hernaniar bildu eta hortikan aurrera hasi lantzen, lehendabizi gure behar energetikoa gutxitzea eta hori egin ondoren behar horiek energia berriztagarrien bitartez bete. Azpitian, kulturaren arloan herri espazio bat sortuta daukagu 2008tik dago martxa iraunkorrean. Kulturmaia izena du horre, herriko kultur taldeak daude, kulturan eremuko normalakoak, sortzaileak ere bai, eta bi udal taldeak ere bai. Eta hor, gure ardatzak dira egoera hobetzea jakina herrikoa, eta euskara, euskal kultura, nazo eraikuntza eta herri ekimenetik. Eta nor izateko. Orduan, zentralidade bat hartzea eraki zen, eta elkarlanean oinarrituta, azken batean hor, sujetu politiko bihurtu, eta herri norabide batean, herri estrategia denon artean garatzeko. Eta, Kulturmaiak gero kooperatiba bat sortu zuen, 2011an, San Agustin kulturguneak kudeatzeko, gaur egun Zoreazo Antzokiare kudeatzen du, eta dela 3 bat urte Dinamoa Sormen gunea sortu zuen. Eta gero talde bakoitzak bere kolorea dauka eta bakoitzak bere proiektuak eta ditu. Baina guztiok ikutzen gaituzten ardatz, kezka, behar horiek danon artean egiten ditugu bateratasunean behintzat. Etxebizitzaren arloan gazte ikuspegia guretzako oso garrantzitsua da. Hernani Gazte Antolakundeak etxebizitzaren lanketa erekin hasteko, azken urteetan lanketa bereziak egin ditu. 3 helburu ezarri ditu, alde batetik alokairuaren arazoak mahai inguru baten jartzeko eta eztabaida hori pizteko helburuarekin. Bigarrena gazteok emantzipatzeko
ditugun zailtasunak bai, jendeari ezaguraztea eta sozializatzea, eta hirugarrena izango zen borroka lokalak auspotzea eta irtenbide bat bilatzea etxebizitzaren inguruan gazteok pairatzen ditugun arrakaleengatik. Proposamen bezala edo, esan genuen etxebizitzan gaiari lehentasuna eman behar zaiola, diru laguntzak eguneratu behar diala, errolda ere bai erraztu behar da nolabait, eta alternatibak ezin diala igual emergentzi kasu batzuak bakarrik bermatu, baizik eta gehitu edo beste emergentzi kasuak ere. Komentatzen genuna zen nolabait erantzun zaintza atera behar dela logika merkantilistetik eta pentsatu behar degula logika publiko komunitario batetik plantatu behar dela, ez? Eskualde mailan diagnostiko bat egin zen, eta hor, hainbat idea badaude, eta nolabait orain egin beharko genukena da ikusi Hernanin zer duen zentzua, eta logika hortatik ze planteamendu egin dezakegun, ez? Hortarako aipatzen dugu, herritarren parte hartzea jasoko lukeen zaintzen plataforma herritarra martxa jarri beharko genukela, eta nolabait denon artean pentsatu nola erantzungo diogun Hernani mailan zaintza behar horiei, ez? Elikadura burujabetza proiektuetan egin dena da pixka bat. Baina arte egin ditugula hiru hitzaldineko politikoki irakurketa sakonakin eta gaurko asmoa zen pixka bat ikusita, baina ordubeteko tartea genuen zerbait dinamikoa egitea, ez? Eta pixka bisualki ikustea elikadura burujabetzan inguruan ze herritar gaude, zein gauden, eta ze komunitate mota gauden inplikatuta. Nik egin dut basogintzak izan duen bilakaeraz, egun daukan krisiaz eta etorkizunean zein izan daiteken bidea. Kontua da, 100 gehiago urte daramatzagu basogintza intentsiboa bultzatzen, eta horrek azkenean porrot egin du, ez da espezie batek, ez da pinuak, insignis pinuak porrot egin duela, baizik eta espezie asko daude oso gaizki, bai insignis pinua, bai larizioa, bai itxaspinua, bai Douglasa, bai aritz amerikarra eta bar, eta horren ondorioa da, edo horrek erakusten duena da, sistema osoak porrot egin duela. Zergatik, segurazki, intensifikazio altugia bilatu delako. Burujabe jardunaldiak nik uste interesgarriak izan zirela, gerturatu zen jende ezberdina, anitza, hainbat sektoretan ari den jendea, edo interesa duena dena monetan, teknologian, zaintzetan, nolabait anitza zentzu horretan, eta pixkatu uztartzen zen ikuspegi ezberdinak uztartu ziren, eta burujabetza bide horretan zer egin daitekeen edo hitz egin zen aspektu ezberdinetatik, eta nik uste zentzu horretan oso interesgarri izan zela, garbi dago urrats badala, alegia ondorengo pausoak luzeagoak dira eta bide luzea da, baina abia puntu gisa edo nik uste dut interesgarri izan zela oso.